Alonso Feria, Euskadiko txapeldun 27ko errepideko proban, zorionak. Lasterketa arraroa, ez? Oso lasai ikusi zituztegu osoan zehar. Bai, egia da, beste karrerakin eta konparauta gaur pelotoia askoz txikiagoa zala, eta ritmon baita notau da. Zuen taldean gan, hori da arduraia guztia, ez? Bai, hori da, azkenen oain arte, izan geha, uzikin eta korritu deunen, bigarren plano baten bezala egon geha, eta gure helburue beti izan aguantatzea eta algen unobena ikia eta gaur ja bentsat aurpegi emateko aukera eukideu. Genezak inguso pixkat aspertu gehala danok, egia da ibilbidea ez zala apurtzeko ibilbidea. Ez, egia da zeula bakarrik errepetxo bat, eta orduan oso zaila izan da karrera ustea. Pertsonaki, txapeldun izan da, sentsazioak. Asko gozaudeten lasterketa izan da, eta oso guztua emaitzakin. Hemendik aurrera? Etorriko da, etorri behar dana. Zorionak. Eskerrik asko.